Vale, esku garbitu ditu eta guante jarritu, vale? Eta, bueno, mantzartu dugu, behar. Kaixo, Maite. Kaixo. Zer zaude? Ongi. Bai? Bai. Omen duzu gau? Bai. Bueno, garazi naiz, zure gaurko auxiliarra, bale? Medikamentu etorri nahiz banatzea. Bale. Bueno, has digo behain nadadoreakin, bakizu zer dago da? Ez. Da zure bia irikitzeko, osea, zure arnasa hobeto hartzeko, bale? Laguntza izu. Bale. Orduan, guain, hartuko dugu, hemen ikusten zuk ahol sartu dazu, sagitatze da, ahol sartze da, eta inbarko zu ondo hartu behar nahazten, bale? Ondo. Bale. Hartu? Laguntza bazu? Ez, bale zari da, garrik. Olain. Dale, eta guain hartzezu, eta 10 segundu. Venga, itxion pixka gehiago. Venga, ba, Iru, lau... Ondo, venga, pixka gehiago. Bota. Vale, itxoin. Guain hau 10 segundu itxin baitu, bale? Zeinu, ja, ondo, loen dizu ondo esan diazu, minak daukazu edo? Ez. Ez daukazu minak? Ez. Oso bere ondo orduan. Venga, berriz. Vale, hartu, itxin pixka bat. Vale, pixka gehiago. 7, 8, 9, venga, ya está, bota. Vale. Bueno, Maite, hartura, Bale. bueno, bota, vale? Ze bestela ondo eduki oiteo. Vale, berriz, azkena. Vale, ez ondo. Vale, ba. Guain gota batzuk hartuko ditu, bale? Medikazioa menean gozau, ze gota dira. Vale. Gota banek hartu behizu, bale? Hartu. Nik ezin dut bakarrik bota. Ezin dezu hartu? Vale. Hau hartu ben, eta pixka denak jungo naiz botatzen, bale? Bale. Venga, hartu. Ya está, ondo? Bai. Vale. Vale, guain partxa jarko dizut, horrek psikosia erantzun zizun Bale. kontrolatzen, eta hau... no caso. Vale, egin jarriko dizut, bale, Maite? Bale. Berez, jata dena ez zuen digu. Tarduan jarri baino. Vale, kentze dugu. Vale, hola xe. Vale, lagunuko dizu. Vale, sueroa kendu behizu. Kendu ditzue, bale? Bai, oso ondo. Ta gero gafa jarriko ditugu, bale? Honek lagunuko dizu hobeto arnazteko. Vale? Vale. Guain pixkat inkomoda izango ze enema bat jarriko dizut. Bai, preparatuta zaude. Bai, bueno. Bai. Bueno, eta egin dira gabe, Maite? Tanaka. Ezkerra. Bai? Bai, itxin pixka. Vale, venga, Maite. Eutxi barrai. Eta pixka barra. Laxe. Vale. Empapadore aurkitu genuen. Eta, bueno, hau simulatu ditugu enema bat. Orduan, bueno, Maite, hartu arnasa eta bota. Bale, banoa, bale? Eta, klaro, lubrikantea jarriko genuen bazkari. Berriz bota. Oso ondo. Venga, ba, Ya está. Vale, hau olaino genuen, osea, akorde bat bezala, bezala goraka bultzatuko genuen, eta ez genuke askatuko. Bale, ya está. Oso ondo, Maite. Bale, guain, aguantatu aldezun gehiena, bale? 10 minutu edo behituzu. Bale. Bale, guantek aldatu nagoen ditugun ze enema, partetan ibili gehalako. Eta guain gafak jarriko ezkio. Bale, Maite, guain gafak jarriko ezkizu, bale?
Gero behar baldin bazu, laguntza behar baldin bazu komuniak uteko edo, abisatu timbrea jota, bale? Vale. Orduan bitartean, gaitezki. Gure bestiratuak inago zen. Vale, bai. Iska gehiago itxu, bale? Vale. Dena ondo jundara ez da? Bai. Ez duzuka. Bale, bai, hasta maite. Gero deitu, eta etorriko nahiz, bale? Vale. Laguntza bat zuko mina joteko ba? Zienen ez Bai, bakarrik. bale, ba, itezunen abisatu, bai? Vale. Hala, agur. Agur.